Seitzen dugu hemendikan zaldi zuriaren ostatuko terraza eder honetatikan, goxo-goxo, 20 graduko temperatura, odei batzuk ostarte zabal-zabalak, aize pixka bat ere bai, baino giro oso atsegina eta oso egokia hemen solasean aritzeko goizeko tenore honetan, eguerdiko tenore honetan. Eta gaur uztailak 8, gaurko egunarekin duela 37 urte poliziak hil zuen German Rodriguez gaztea. Eta hori ez azteko, hori gogoan hartzeko sortu zen plataforma bat, 78ko Sanferminak gogoan izenekoa, hoiek urte oro antolatzen dute ekitaldi bat haren omenez. Eta gaur izanen da hori, ordu batean. Eta hemen plataformako kide batzuk ditugu gurekin, Amaia Kobas, egunon? Egunon. Mirene Gaina, egunon? Egunon. Sabino Kuadra, egunon? Egunon. Aldaketaren Sanferminak dira hauek, aldaketa somatuko alda gaurko ekitaldian ere bai? Baina nik uste dut berrikuntza edo aldaketa izigarria dela, baina azken finean aurten gertatuko dena izanen da normaltasun osoz alkatea, hain zuzen ere Iruñeko herritarren ordezkaria, ba, bertan egotea. Anormala izan dena, izan da orain artio gertatutakoa, 36 urtez, udalak bizkar eman diola gure rebindikazioari, justizia, egia eta ordaina rebindikazioari bizkar eman dio. Eta orain honetan, iruditzen zaigu, ez dela bakarrik orduan gertatutakoa, German hil zuten, lai zuten egia da, bino, hortaz aparte izan duziren 7 balaz zauritu, gero, 100 lagun makeatuak, eta azken finean izan zen Iruña osoari egindako eraso bat. Horregatik suspenditu ziren bestak, nik uste dut lehenbiziko eta behin bakarra izan dela, eta horrek zerbait ere erran nahi du. Germanen hilketaz gainera izan zela hiri osoari egindako erasoa. Eta hortaz, normalena da alkate jauna, hiriaren ordezkaria bertan egotea. Hortxe, egonen da beraz, ordu batean, Joseba Ziron. Eta horten beste nobedade bat da, kereia bat irekita dagoela, bidean dagoela, ez da, eta ja, nazioarteko jakin maila edo hartu duela kontuak. Konta eguzu, Sabino, nola da kontu hori zehazki? Ikusita, momentu batean ikusita, bene, Estatu Espainolean leku dagoen. Zitekiak itxiak izan dela horre frankismoak egin kontra zerbait planteatzeko. Ba, bueno, zer egin duena gero zer lan Argentina bertako lau batzu zutatuta, ba, hori, frankismoak egin kontra ikien bideratzen egin zuten handen prozedura eta hemen, bueno, euskalatuko bertan, ba, segimendua emateko. Eta guk ikusi genuen, ba, aukera polita zela, baita ere, ba, San Fermin irurogeita mazortzi gogoan plataforma, ba, horretan ere parte hartzen, joan ginenan, Argentinan, eta gero hiri gara hemen, bueno, harremanetan, mugitzen den jendearekin, orain iazte, etorri zela abogatu bat, Argentinara, hemen Iruña, bueno, aurkezpena egiteko, alkatearen egiteko zen, eurakarrekin, baita ere, parlamentuan ere, eskizitzen esperekin, eta asmoa dugu, gero ja, udazkenean, bueno, gauzan gutxeko fronte askotan, bai. Eta ze emaitza espero duzu hola ze kereia eta mugimendu honetatik. Baiko erbeti bezala, 37 urte daramatza goia honekin eta ez dugu ja zea, ba, ferea galdu. Orduan orain oso baikor, pentsatzen dugu estatu mailan Euskal Herrian eta Nafarroan leku guztietan, bueno, ateak irekiak ditugula eta bueno, zirrikitu ate hoietatik bueno, pasako gara. Azken finean gure Mirenek esan duen bezala, ezta egia, justizia eta ordaina lortzeko. Eta hemen Iruñan izan genuna, ba, bueno, salatzeko eta horren aurrean, bueno, justizia lortzeko. Bai, zauriak ongi isteko lehenbizi ongi garbitu behar da, ezta? Bestela zornatu egiten da, ez? Hori da kontua. Bai. Ordu batean izanen da gaurko ekitaldia, Amaia, zer izanen da musika, hitza, konta eguzu, lore eskaintza? Bai.
betikoa izan genen da, bai teatro txiki bat egongo dela, hasieran, berria dena. Ta pues urtekoa berdina, ez? Bai aldaketa daudela, bai familiarrak etorriko direla, baita udaletxeko, bueno, hasiron baina bai udaletxeko zinegotziak egongo direla, ta hori bai pues aldaketa berria dela, ez? Iruñan ez bakarrik omenaldian, baizik eta Iruña osoan, ez? Prozesu honetan, ez? Bai, Germanen monolitoa dagoen tokian eginen da. Bueno, garai batean ere arazoak, ez da, monolitorekin jarri kendu jarri, orain ez dakit udalberriarekin akaso zerbait handixago egin beharko da, edo nola ikusten duze? Egin zutena eta nik uste dut hori atera bide kaskarra daukena da, enzierroren monumentua hain zuzen ere lehenbizin proiektatua zegoela eta de facto han egon zen bestaldean, Carlos III-tik bestaldean, eta edo, aparkalekuko obra zirela eta aitzaki horrekin patu ziguten gero hor enzierroren monumentua, eta hain justu ere hortxe bertan irzuten Germana. Orduen nik horreri ez dakit ze konponbide ikusten dio da, ez dakit. Bino horregatik dago bere lekutik pitxin bat aratixago. Hain zuzen ere Bartzina eta UPN-en peinatu zelako hori ere eskutatu behar zutela, justo zuten tokia. Amaiari noski ez diot galdetuko, bera oso gaztea delako, baina zuek egoan bai duzuela egun ura. Bai, baina trajektoria luzexiagoa, ez? Esan dezagun, egoan duzue, egun hori noski, nontzen deten zuek? Bueno, ni lanin, ostalaritzan lan eiten, eta lanin, taberna barnin, errapatu nien. Aldezarrean? Ez, ensantzen, zabagunean, bai. Bai. Eta bueno, pues hortxe ni sekula santan ikusi ez nituen kepoteak eta botaz zituzten hain justo ere gobernu zibilaren onduan. Nik hori ez neukan ikusia, ez manifak ez baitziren ailegatzen horreraino. Eta benetan izan zen sarraski izigarria, zenbat aldiz ideki behar izan nun tabernako atea, jendeari barrura pasatzen usteko bai. Aha, Sabino, zunon zinen? Pentsa, lehenbizi baldiz joaten nintzela ni, zezen plazara. Bizitza osoan olakorik ez. Eta egun horretan. Eta egun horretan izan zen lehenbiziko korrida, zezenketa. Eta, ba, bueno, peinekin, zea la unikakokin han entendiduan, eta ja, bueno, ja bukatxe hartzegoenean den dena, ba, bueno, sortu zen dena, ezta? Agertu ziren bigarren txandakoak, zezenak, pelota zauka eta tiroka eta hola, eta hori geratu zitzaidan on buruan sartuta, bueno. Eta zizan zen papatean, hola, sartu ziren, eta ja pilota gotatzen da. Txikien atxetik, gainek, ez da, tiroka eta hola, eta orduan, gaine ja sortu zen tendidoetatik eta betik eta leku guzietatik ja izikan bilak, enfrentamentuak, eta polizia tiroka, balazko zera, tiroak botatzen, ez da, eta gero ja hiri osoa hankaz gora, dena poliziak berak esan zuen gau horretan 3000 pote bota zituztela, poliziak esanak, orduan pentsa esazu nola geratu zen iria, dena hori hankaz gora. Bai, eta giroa ere alakoa zen, ez, garai hartan, eta bueno, tensio ikaragarria eta bortizkeria eta hoxe, gaur egun oso giro bestelakoa dugu, alde horretatikan aldaketa hundia izan dugu. Bai, aurten somatzen da, nik uste dut. Aurten bereziki, ez da? Bestelako lasaitasuna, jendearen postasuna ere nik uste dut nabari dela, eta bazenten orea. Bai, baina gizarteak egin du aurrera, ez? Urte gutxitan, ze aldaketa hundia, ez? Bai. Gaur igual 3000 pote, baina bestelako poteak izan dira eroriko direnak. Katxiak izan dira. Hori da. Potea baino. Primera, ba, Sabino Kuadra, Mirene Gaina eta Maia Kobas, eskerrik asko gurekin izateagatik.